Ilaski, bai. Zenbat urte, sasoiko egon nahian, eta orain hasi naiz lortzen. Sasoi fizikoaz ari naiz. Bai, beti izan dudalako nagitasunarekin, koska hori, oztopo hori, oroar bizitzan. Laguntasun hori. Baita ere. Eta gakoa izan da entrenatzaile bat bilatzea. Bai, entrenatzaile bat oso ona, gogorra, Dimitri du izena. Eta gure arteko tratua da, berak edozein momentutan dei egiten didala eta agintza dizkit ariketak. Orain, egin. Orduan, nik nahi. Dimitri? Epa. Bai, orain ez? Mi luzen nago. Biflexio. Bale, gos. Hau, txokatzen omen da. Benetan? Dimitri, bega, Txalo. Eta horrela, bidei. Telefonoa itzaliko dut. Bai, bada ez bada, guapu da Dimitri? Gaiztoa da. Beharko nuke Gaiztoa. Motivazioa. Datu zela gure lehiaki da, ez? Wow! Joneneko Maria Udane, Mikel eta Maider estreneko gurekin. Ondo, flexioak ondo egin da? Neko. Neko, ze hobetu beharko genuke? Gehioin. Gehiago egin, bi agindu dizkit, Bueno. Bueno, zuek gehiago egin, momentu ziru saio. Bai, ondo. Gehiago nahi, 400 euro pilatu ditugu. Zuen entrenatzailea zein da, miluzerako, dinot? Inorrez. Zuek, telebistan jarrik hauien da. Bai, Alegia, coachak gu izan gara nolabait, aritu zarete, saioak ikusi eta ikusi. Hori da. Eta zein izan da gakoa, arrakastarako, orain arte, zuen ustez, nintzen? Berezkoa. Berezkoa. Hori izangoa, naturala. Suerti ere, bai. Egia da horretarako kurrikulum makala ere ez daukazuela, Jon fizikaria, informatikaria, eneko berriz. Badago mito hori ez da, hauek azkarrak izango dira seguru. Presio hori sentitzen da? Se baga. Gazare... Ez zait eneko, informatikaria izateko, hori da zarauztartasuna. Igual bai. Orain ulertu dut. Igual bai. Bueno, animo da zortzeon, bikote. Gerrik asko. Bueno, Maria, Galdakotik zu, Udane Durangotik, eta esan dugu unibertsitateko lagunak direla. Aurre hezkuntzako gradua ikasten gure neskak. Bueno, Maria, ze moduz, bigarren egunien? Ondo, oso gaur lasaiago. Gaur lasaiago. Udane ze laburpen egin zenuten aurrekotik. Oso ondo joan zela, sokatirori, aber zer egin. Nervioso asko. Ondo, asmuedako zoien eskak, doneiako bidea batera egiteko. Bai, aurten egin barko genuen, baina lesio bat, eta, bueno. Pasako dizuet Dimitriren telefono. Oinez, bizikletan, zein da asmue? Oinez. Oinez, ederto. Bueno, motorra beratzen hasteko miluzera batera etorri zari, Bai. Eta ondo badu ja bestie bai, ezta? Bai. Zakua eskuratu eta egingo dugu promesa? Doneiako bidea. Venga, gupe bai. Ni abiatu nintzen behin Burgosen etxera, bai. Bueno. Oso polita Burgos, Maria Udane, ongi etorri gaur be. Gerrik asko. Eta bikote berri bat, Santiagotik zuzenean gurera etorri da. Mikel Maider, ongi etorri? Gerrik asko. Nondik etorri gara orain benetan? Ni Zizurkilek. Dani Aresotik. Eta Aresotik. Mikel, musikaria? Saiatu. Saiatu? Zerekin saiatu? Trompetakin. Trompetarekin aritzen zara talde batean, Gabezin taldean, bai. Gabezin taldean? Han beteluko jendearekin, eta... Hoi da. Zoragarri. Eta Maider, zu berriz? Ni zalea, musika zalea, musikaria ez. Baina, zerbait egingo dugu, enpresetan, zuzendaritza... Bueno, nik lan egiten dut entitate finantzario batean, bai. Wow, ofizio, bueno, kontraste polita hemen. Batek trompeta jo eta besteak kontu serioxeagoak. Ondo, Maider, behar zaitugu, behar dugu baten bat hemen finantzak argita garbi jarriko dizkigunak dirutza daukaguta. Hori da, Maider, zuk zakua finantzatu eta Mikel zuk trompeta joz ospatu. Hori da. Ezta? Eta txarra. Ze asmorekin gatoz? Zakua irabaztea. Bai? Hombre. Ia ba, animo eta zorte hon bikote. Ongi etorri, bikote, adi danok, zakuan, miluzen, 37.200 euro! Wow! Wow! Zegin lukete hauek, diru horrekin? EHU! Ikusten zuen komunikazioa! Hauek izango dute, zakua irabaziko banu, enuke sekula lanik egingo. Ikusten zuen zua ikasita bezala. Broma bat, txalo bero batzuei, animo, goazen. Gero kontako txuz bat, beste bat. Ados, fenomeno. Joneneko, hasi egingo gara, arrasto gure lehenengo proba, eta lehenengo puntuak biltzeko prest gure hiru taldeak. Ia zer eskutatu dugun, lehenengo taulan. Uste dut zuek, baduzuela bat, dio lehenengo arrastoak. Ama. Maria Udane. Zentzua.
Mikel Maider. Abizena. Letrak eta zenbakiak elkartzen ditu. Nortasun agiria. Maria Udane. Pasaitza. Mikel Maider. Kontraseina. Berdina izango litzateke. Auzoko pizzeriak ere badu. Banku korronteko kontua edo Ibana edo... Gauza asko. Maria Udane. Elbidea. Bikain! Bai, Oso ondo. 80 puntu. Zuentzat, zoragarri. Ederto, Maria Udane. Bigarren taula eta lehenengo arrastoa. Taldean ikusiko duzu gehienetan. Musika. Mikel Maider. Artzaia. Jon, eneko? Ardia. Berde batzuetan, gorrituta, bestetan. Ostoak. Mikel Maider. Tomatea. Gerturatzen, Jon, eneko? Matxa. Matxa. Oso ondo. Ondo! Taldean, oso ondo. Bikain! 80 puntu, zarautzera. Oso ondo. Mikel Maider, hirugarren taula abiatuko dugu. Lehenengo erantzun azteguna izango da. Eta lehenengo arrastoak dio. Hizkuntza askotan hitz egingo dizu. Itzultzaia. Jon, eneko? Idazlea. Maria, Udane? Gia turistikoa. Ona. Bigarren arrastoa. Zuk baino gehiago daki. Google. Jon, eneko? Iztegia. Maria, Udane? Burua. Inurriek zer jaten duten esango dizu. Internet. Jon, eneko? Wikipedia. Oso ondo! Oso ondo! Beste 80 puntu, zarautzaren zat, Wikipedia. Eneko, sekula editatu duzu artikulurik edo? Bai. Zein, esan daiteke? Zenez baten, duela bi egun nien ustez. Ah, bai, Baina falloak eta zeuden. Begira, oso zuzenketa ondo, lanetan. oso Horrelako ondo. jendea, miluze zorrotza gustatzen dezkigu. Oso ondo. Hartu lekua, orain falloa guztu zentutuko dituguta. Maria Udane beste aldean zuek. Neskak. Imintzioka, ia zenbat asmatze ditugun. Denbora. Txaron, Txaron, txaron. Denbora maitu arte, eta hasi Bai. orain bai. Linterna. Begia. Bai? Begia, buruan. Tartalo. Bai, oso ondo. Jan. Janaria, zer. Letxuga, Elefantea, ostoak, zer jaten du. Ondo ari da, Ema. eskurrak, Intxaurra, ez. Elefante bat. Bai, zer gaten du? Zer jaten du. Zer gaten du? Inurriak, ez. Purrak, purrak. Ez. Bero. Gaztaina. Ez da ere? Ezan frutilorrela. Intxaurra, urra, Bota gehiago? anakardoa, Ez da? Pistatxoa. almendra, Almendra. Ez. Bestea? Beste bat. Ostras. kakahuetea, Kakahuetea? Bai, fijo bai. Ez dakit. Lo, hilda, ambulantzia, bestea begiratzen. Botako... Oso ondo. Oso ondo. Nortu dira? Ai, Romeo eta Julieta. Bai! Eta azkena, bizkor! Kakahuetea. Ua, sekulakoa, Suizidio da guztien. Hau baita la maitasuna bitaldien artien. 360 puntu hau pasu. Gainera ikusi egun lehiotik. Bai. Botatzen bere burua, oso Sekulakoa. Maria Udane, beste ingo dugu? Ia ba, Mikel eta Maider beste aldean. Bota, proposamena beldurri gabe. Denbora. Vale. Txaron? Hasi lanean. Txikia, zu txikitan, umea, Biberoia. Bikain. hegazkina, aizerrota. Egalak. Begiratu ondo, Jan. Jan handitu hazi, Ez. zuaitza, arropa, Leku bat adierazten ari da hor. lekua, jasotze jan, zuaitza, landatu, landatu, Non. Zer da? pinua, Estatua. ze landatu zu. Txorimaloa. Hori bai. Jode. Vale. Vale. Venga, Umea jaio.
Jaiotza, ume txikia, zu- umea, jaio berria, Zu, medikua eta umea jaiotzen vale. nahi dena. Bale, ze mediku? medikua, Matrona. Bai? matrona Bai. eta ama... Eta amatrona, bai. Ederto! Udane prestatute zauz, eh? Ze estilo, ze estilo. Oso irribarretxu, erditzeko. egia zan, Bai, ondo. Bai, ez? Ze estilo erditzeko. Ondo, hirurogei puntu. Talde bakoitzarentzat. Erditzerako ere prestatzen zaitu Miluzek. Ez galdu Miluze. Mikel, Maider, zuek ere zerbait berako prest seguru. Hartu lekua, bai. Jon Eneko beste aldean. Ia ba, denbora. Ikusi, aukerak? Hasi lanean. Txalo. Masa, jan, ogia, Kebaba, hamburguesa, taloa. Bale? Taloa? Taloa, takoa. txistorra, Taloa? txorizoa, talo eta txistorra, Talo eta txistorra hori da. Igela. igela, txikia, Zapoa. Ez. igel txikia, txikia, Txikiua. saltoka, Matxin saltoa. matxin saltoa, Antzekoa? kilkerra, matxin saltoa, Kilkerra bai. Ikerra bai. ipurdiak, Berre hau. tximua, Txakurra. txakurra, Txakurra, kaka jaso, txakurra. kaka jaso. Bai. Bai, oso no. Bai, egia zan. Gustatu nahi genuen egoera, baina... Jabea txakurkaka jasotzen ikusi dugu. Eta badakigu perreo kontzeptuan hundi datorren. Ondo. Argi geratu da hemen. Kilker soinua entzun aldauenak, Egia. Etxetik, bai ez zederra bai. lotorakota. Polita. Iru! Ei, zuek ze ondo irurrogeita Kri-kri. puntu! Kri-kri itxi, eh? Kri-kri itxi. Lehiakide onak ditugu. Oso onak. Eroglifikoen txandorain, talde bakoitzak bere zereginak egin beharko ditu. Jon Eneko, lehenengo eroglifikoa zaguentzat. Denpora. Balkoitik sartu dira. Egutegiak in, In. egun... Amarrak. Amarrakin, egunakin, Egunak ez. egutegiak, egunak, zein, asteak, zer, urriakin, In? inurriak. Bale. Ah, Amarrak. 10. hilabetea urriak genituen inurriak. Oso ondo? urriakin, inurriak. Oso ondo. Garri. Bigarrena, Jon Eneko, denpora. Hemen eskatu. Hori bai, take kubo. Kubo, a ver, kubo aldera. Kru? Buko. A ber. Ota keta, igual. Apuak kroa. Kro. Kroketak. Kroketak. Vale. Kro, egiten digu, apoak, eta take. Kubo jokalaria, baina take behar dugu, eta alderantziz. Ketak. Kroketak. Kroketak, zuentzako, 100 punturekin batera. Oso ondo. Marieta Udane. Irribarre horrekin, Hori. guazen eroglifikoen gana. Lehenengoa denpora. Ie eman dit. Bio, zer da hori? Tornilloa? Nola da? Bihotzekoa. Oso ondo. Bio, hiltzea, tarteko silaba behar genuen. Bio, ze, koak. Oso ondo. Polita, bai, Maria pasatzen da lehiakide izatetik ikusle izatera. Polita. Bigarren eroglifiko neskak denpora. Kalean bera doaz. Zilarra, sil, ipurdi. Beka? Zipurdika. Epa. Zilipurdika. Bai, zilipurdika. Zilarra ikusten dugu, arra kenduta zilipurdika. Zilipurdika. Oso Maria, ondo. konfiantza kontua, da? Dena, dago hemen. Eta markagailuan 1 puntu. Kontraesana, zure bizitzan, dena dago hemen, da Dimitrik dinotzuz dena dagoela hemen. Baita ere. A ber, dena dau non. Ez dakit. Enago ondo, ilazki. Bai. Mikel Maider, eroglifikoak, ondo zauzi, eh? Bai. Eskerrak. Lehenengo eroglifikoa, denpora. Orman marraztuta daude, eh? Ola iruak. Ofa. Ez? Ofa, Fo. iru, Foi. A ber, o, Ofa. fa bada bai, Ofara. bale? Ofara irui. Ofara. Alderantziz? Irui. O Faraoia. alderantziz? Faraoia. Bai, venga. O farao, faraoiak. Oso ondo.
Mikel Probatu, Maier, Hori da, ederto. beldurri gabe. Lanien, azken segundoraino, guazen, denfora, bigarrena. Nola geratu dira paketeak? Bidali Bai? gabe. Bidali Oso gabe. ondo. Bidali, Salvador Dalí pintorea, bidali, gagaren erdia, bidali gabe. Oso ondo. Zuen markagu... Jo, trabatu egin nahi zorain. Dena dago hemen, hemen! Eta mingainean, 1 puntu zuentzat! Lan gehiagi batera. Maria, lagunduko didazu? Bai. Abesten pixka bat? Bueno, berria bai. Ia ba, azizu. Zeinekin? Mi Luzeko esku, atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondare. Ondo. Bai. Oso gator. Jon eta Eneko, lehenbiziko eskua zuentzat. Taparre, zeratzuk. Popeye, izena zergatik. Zeren eraketa azertzen du orogeniak, mendiak, glaziarrak, lakuak edo ibaiak. Orografia hori da. Mendiak. Mendiak. Pago eta ata. Ondo. Bigarrena. Zein parke da argazkikoa? Park Güell, Hyde Park, Central Park edo Luxemburgoko lorategiak Park. Central Park. Central? Yes. Oso ondo. Zena pelikuletan ikusi dugu, niredia. Zailak. Budialen bizide hor. Bai, ez da? Bai. Aurrera. Entzun. Galdera, orain, nola jarraitzen du kantuak? Miazkatzea, musu ematea, koske egitea, laztantzea. Laztantzea. Laztantzea? Ez? musu ematea. Musu ematea? Koske egitea. Epa, abeste egin dute? Koske egitea, ai, besamela eta pastela, ai, besamela. Oso ondo. Mikel Maier, bexamela da hor. Askatu nahi, oraindik ez. Ez. Aurrera, ba. Zein hiriburutan hiltzen Oscar Wilde? Parisen, Dublinen, Berlinen, Londresen. Dublindarra da, non hiltzan? Dublindarra izateatik Ni Dublin. Parisen esan dute. Bai. Bai. Parisen. Parisen? Tasmatu. Una. Izazu, zamaia tragiko, bale. Bai. Saiatingo ga. Bai? Begi bat bestea baino, kanporagoa duelako. Eta zuzena... Baina zuzue txandari galdu. Ondo, Eneko, ez da pasaten ezer. Zuekin lanean? Nola esaten da zarata handia zamudion? Zarapala, astrapala, sastrapala, edo soinupala. Sastrapala. Sastrapala. Rebotea. Zarapala. Zarapala ez. Astrapala. Astrapala. Hori bai. Oso ondo. Saiatzen bai. Eta? Saiatuko gea. Saiatu nahi duzenean, Ja, bale. Begi bat, bestea baino handiagoa duelako. Hori bai? Ba ez. Ai, Popeye. Zerbait eskutatzen ari da? Jon Eneko. Zein da, entzun berri dugun musika taldea? Ieskide, Roten Amairu, Zutagar edo Brigade Loko. Roten. Roten? Ez. Ieskide. Ieskide? Bai. Eta honekin, zuek ere saiatu nahi? Esan dute? Bai? Esan saiatu. Ikote? Bai. Ia ba? Bai. Begi bat, bestea baino handiagoa duelako. Baina hori ez da esan ja. Hori entzun dugu lehen ere? Bai, ez da? Ja. Eta orain zuzena? Ez, orain ere okerra da noski. Zerbait falta zaio esaldiari, Nongo portua da argazkikoa? Getarikoa, Ondarrokoa? Ekeitiokoa edo Hondarribiakoa? Bai. Getarikoa. Ez? Vale. Hondarribia. Hondarribiakoa? Ondarroa. Ondarroakoa.
Bai, rurru. Saiatuko gara askatzen, bai? Bai. Begi bat bestea baino handiagoa zuelako. Zona. Vale! Gehiago da, guk. Orain alditik lehen Bai, aldiak ba. pasatu gara. Popeye Ondo. esaten dugun moduan, ingelesek pop eye. Horti dator, izena. bai. Pop eye. Ah, Bai. ah, claro, Pop eye. claro. Dizutasun atzon. Bai. Claro. Pop eye. Mikel Maider. Ondo, kamodina, eskuratuta. Claro. Ederto. Lanak ondo egiten hasi dira. Gure etorri berriak, neskak, bigarren eskua, zeuentzat, Maria eta Udane. Joferen hausnarketa bat. Zorioneko etxe honetan bada 11 histori, ama hoean etzon zenean gainera erori. Aita itona amona txakurra? Aita. Ama hoean etzon zenean Aita gainera erori. Oso ondo. Maria Udane, urrengo galdera zuentzat. Nola esaten da putzua, lapurdin? Urzuloa, zeipua, osina, patina. Osina. Errebatea. Zipua. Oso ondo. Zeta. Jarraitu egingo dugu, Maria Udane. Ze herritan gertatzen da Txomin Agirreren garoa? Oñatin, Bergaran, Lesakan edo Beran? Oñatin. Oso ondo. O. Oñatitik O. Jarraitu egingo dugu? Bai. Zein urtetan argitaratu zuen Kautak azken diskoa? 2012, 2013, 2014, 2015. 2014. Errebatea. 2013. Oso ondo. Wow, Kauta, Kauta, Mikel Moreno. R. Eta? Ez da. Maria eta Udane, urrengo galdera. Zenbat urterekin iristen da garuna heldutasunera? 18, 22, 30, 32. 30. Oso ondo. Aurten bai, Ilaski. Kostatzu. Kostatzu. Danok prozesuan be bai, Lehiaki gaziek, gaur. Esan. Askatuko dugu eskua? Ez. Baurrengo galdera. Zenbat kilometro daude Lesakatik Igantzira? 4, 10, 12, 14. 10. Errebatea. 4. Oso ondo. Atzeko bidetik. Bai, za? Atzeko bidetik, oso ondo. Askatuko dugu, Mikel Maider? Joferen hausnarketa bat. Probatu, bestela? Bai edo ez? Bai, itxaro, Mikel segi Maider? barra daukagu. Bai. Jarraituko dugu. Bai. Maria Udane. Nola esaten zaio Japonian humorezko bakarrizketari? Rakugo, makugo, takugo, sakugo. Takugo. Mikel Maider. Sakugo. Jon, eneko. Makugo. Rakugo, tak. Rakugo tutak. Rakugo tutak. Probatu darko dugu. Urrengo galdera. Neskak. Zenbat metrotako garaiera du Jaizkibel mendiak? 645 metro, 545, 745, 345. 745. Errebatea, Mikel Maider. 345. Jon, eneko. 545. 545. Zuzena da. Oh. Orografian adituak. Askatuko dugu? Saiatuko gara? Jon, Bai. eneko? Atzoko amodiozko hitzak gaur bihurtu dira ez dakit. Oh. Ba, jarraitu egingo dugu, Maria Udane.
lehena. Bai? Zesaten dute kantuan eskolariak taldekoek. Sei, segi. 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 Ez diru bien arren. Maria Udane. Askatuko dugu? Bai, saiatuko gara. Bota. Atzoko amodiozko hitzak gaur bihurtu dira baldintzak. Zuzena da? Oso ondo! Bai. Komodina, bezak, bale! Interesgarri, parekatua dago kontua orain. Mikel Maider puntutxo batzuk behar, aukeran, horretarako. Hau zuen eskua. Behin, Karl Marx, filosofoak esana. Non dago, Estitxu Robles kolegioa Kanbon, Biarritzen, Angelun edo Baionan. Aukera bat? Kanbo. Kanbon? Ez? Baionan. Baionan? Bale. Bikain. B. Aurrera. Ze kendu dugu argazkitik? Potxoka, odeia, gurutzea, edo pertsona bat. Bai? Potxoka. Odeia. Odeia? Argi zegoen. Juste esan. Bueno, ez da nik usten. R. Zortea ere behar izaten da Tamilu zen. Aurrera! Eta entzun. Epa. Zerba. Nola jarritzen du urtza beren kantuak? Zerba. Zerba, zuzenean? Bai. Zelan ondo, bueno, deida, entzun. Publikoa zoratu da! Iotza. Bale. Karl Marx filosofoak esana, erne begira, baina jarraitu egingo dugu. Bai. Zein talderena da, kantu honen hasera. Buah, sekulakoa. Eskorbuto, kortatu negu gorriak, delirium tremens. Negu gorriak. Sexu makina baino gehiago da! Eta hori guztia. Aztu entzungula? Zure kantorekin gogora konformatu behar? Zer izen duz, ala beharko du. Mikel Maider, Karl Marx, zain duzue. Aurrera ingo du. Bai. Nola esaten da ekaina zuberoan, arramaiatza, aurre maiatza, primaiatz edo lenimaitz. Lenimaitz. Ez? Arramaiatza. Arramaiatza. Jon eta Eneko, zaldi askatu nahian, esango nuke, saiatzeko moduan direla. Bai, mutilak? Bai, Bai? Ia ba? ustet. Apa, Jon? Borrokarik okerrena egiten ez dena da. Karl Marx. Bikain! Komodina, oso ondo! Gauzak egin. Gauzak egin. Dagokionari. Gauzak egin. Gauzak egin. Venga, markagailuak irakurri, bale, bagoez. 550 zarautzen. Eta komodina, 440 galdako Durangon. Eta komodina, 480 zizurtila eson. Eta komodina. Basorte kontuak izan beharko dira erabakitzen dutenak, aldeak txikiak, komodinak, erabilgarri, estrategia kontuak nola kudeatzen dituzten gure lehiakideek. Lehenengo errondan, Jon Eneko, zeuek izango zarete erantzuten lehenak, podcastak nahi ditugu. 11 aukera, 8 zuzenak dira. Astelenetan, Joko Ona, Pinotxoren Lorea, Barruan Gaude, Leidei, Tandema, Archipelagoa, Askari Handia, Lokatza, Euskal Gaizkileak, Kirolari Gaitxun. Joko Ona. Joko Ona, Sekula egin den onenetako bat, egia zan. Maria Udane, Lokatza. Ondaz saria jaso zuen podcast feminista. Mikel Maider, Euskal Gaizkileak.
Beñat, Hatxenbarekek zuzendutakoa. Joneteneko? Barruan gaude. Izan gara barruan. Bai? Oierrekin. Maria eta Udane? Tandema. Tandema, txerrindularitza. Ardatz duen podcasta. Mikel, Maider? Bota. Bai. Kirolari gatxun. Emakume kirolarien elkarrizketa podcasta. Ba, irua akatzeko jarraitzen dute, baina bi erantzun zuzen oraindik. Archipelagoa. Joneneko? Archipelagoa. Fikziozko podcast distopikoa. Maria eta Udane? Komodina. Komodina erabiliko dugu. Late Day, surfari, eskainetako podcasta, ego 80 Eso! Garrantzi handiko puntuak. Maria eta Udane hasi dira etxeko lanak egiten. Bai. Mikel, Maider, beharko genuke, beste horren beste. Bigarren erronda, Maria Udane zeuentzat, tipografia izenak. Arial, Dubai, Cordis, Garamond, Calibri, Tahoma, Comic Sans, Barena, Broadway, Pilatus, Century Gothic. Arial. Oso ondo. Ezinbestekoa. Mikel, Maider. Kalibre. Hau nera bezaroan gehiago. Joneteneko. Comic Sans. Hau umetan, zuzenean. Ai, bai, gustatzen dazt. Maria eta Udane? Garamond. Claude Garamondek sortua, hortik izena. Mikel eta Maider. Tahoma. Zondo? Joneteneko. Century Gothic. 91 urtean sortua. Maria eta Udane. Barena. Barena. Italiako herri bada. Barena. Maria eta Udane. Errondatik kanpo geratuko dira. Mikel, Maider. Bita bi. Broadway. Broadway. Oso ondo. Oso ondo. Zueko beto. Joneteneko. Komodina. Komodina erabiliko dugu, erantzun zuzen bakarra geratzen zaigulako taulan. Dubai, faltatzen azkena. Egun agarroita puntu zuentzat. Hirugarren erronda. Mikel, Maider puntuak behar ditugu. Aldizkariak. Aizu, Alea, Baleike, Zenitz, Goldea, Gaztezulo, Bak eta Kitxo, Ustaro, Prest, Noaua. Aizu. Aekaren aldizkaria. Esan bat. Sí, no sé, no? Baleike. Zumaiako albisteak biltzen dituen hau. Maria eta Udane. Gaztezulo. Zentzako euskarazko aldizkaria. Mikel, Maider. Komodina ebiliko dugu. Komodina erabiliko duzue jarraitu alizateko. Jokoan. Eta Kitxo, Eibarko euskarazko astekaria argitu du komodinak. Beste aldizkari bat beharko nuke, Jon, Eneko. Alea. Alea. Arabako albiste aldizkaria. Maria eta Udane. Prest. Deustuko gertaerak biltzen ditu honek. Mikel, Maider. Noaua. Oso ondo. Usurbilgo hau. Jon, Eneko. Bak, Ustaro edo Zenitz. Zenitz ez. Bak edo Ustaro. Bak. Ez, Baskonia Alabez kirol iria, Gasteizko kiroldegia laburdura. Zuzen bakarra daukagu, eta Maria eta Udaneren txanda da, erantzuteko. Ustaro. Gizarte zientzien albizkaria, puntu. Berarki dugu guztia, markagailuak honela geratu dira, 3 errondak eta gero, 700 puntu, Jonek eta Eneko, Mariak eta Udanek 740, 390 Mikelek eta Maiderrek. Mikel eta Maider, lastima, gaur iritsi. Bai. Piskat, Goize bi. Justu. luzatuko genuken, ezta? Asko, bai. Baina sai honetan, bizitakotik, zer eramango dugu etxera? Txakura animintzioa. Bai, hori historiarako geratuko da, Bai. perreo bat abar, hortik aurrera, guk perreo pixka bat, plazaz plaza, zure taldearekin, Mikel. Oso ondo.
eta enpresa zuzendaritzarako aholkularitza beharko bazen dute, jo, Maiderren gana. Zalantzarik gabe. Haupa, bikote! Eskerrik asko! Eskerrik esker! Bai. Planatoan aurretik ere zeudenak lekua ondo hartuta jarraitzen dute, iritsi berriak etxera bidali, Joneneko zuek eroso. Maria, udane, haze lana, amaiera alde honetan bereziki. Bai, hobetzen. Aurre nabarmen hartuta, horrek esan nahi du, zarauzarrak hasiko direla, erantzuten, ia ba, sokatira bizi-bizia ikusten dugun. Ados? Hartu lekua, mesedez, sokatira aragoaz. Denbora. Zein herrialdetan dago, Swarovski Beira enpresaren egoitza nagusia? Austria. Austrian zuzen, jarraitu abestia, astoa ikusi nuen betaurrekoekin, buruan txapelata. Gabardinarekin. Zuzen, zein hamarkadatan sortu zen Elkar argitaletxea? 80. 70, iraileko zein egunetan ospatzen da Hondarribian alarde eguna? 8. Zuzen, zer aurkeztu ohi du normalean June Antsoleagak ETB-n? Faktorian. Eguraldia, nola deitzen diegu miluzen euskaraz gaizki idatzitako gauzei? Zazpikiak. Zuzen, nork itzuli du euskarara Irene Solaren Dikeak liburua? Paso. Josean Elosegik, zeren onomatopeia da tipitapa? Oina zibiltzena. Zuzen, zein bi koloretakoa zen lehen Zulora saioaren logoa? Arroxa eta? Zuria. Horia, Stradivarius markatik zein instrumentu da ezagunena? Biolina. Zuzen, zein da jaiotzean gutxien garatuta dugun zentzumena? Usaimena. Ikusmena, Singapurren bazaude, zein kontinenten da zaude? Asian. Bai, Bizkaiko zein herritako auzoa da Kaminazpi? Bilbo. Ondarroakoa, zein barazkiren izen zientifikoa da Allium porrum? Porrua. Bai horixe, zein arlotan aritzen da Ula Hiruretagoiena bilbotarra? Dantza. Arkitekturan, zein herrialdetan dut jatorria Francesina Platerak? Portugal. Bai horixe, nork idatzi zuen Ni ez naiz hemengoa liburua? Karizagirre. Sarrion handiak, zer dago Maritxu Nora zoaz abestiko iturrian? Ardoa. Ardo zuria. Ardo txotxuria, ados. Zein da Belgikako lehen ministroa? Paso. Alexander de Croo, zein ozeano du mendebaldean Galiziak? Atlantikoa. Bikain, nongo hiriburua da Sucre? Ezagit. Paso. Boliviakoa, nola esaten zaie Kataluniako Generalitatearen poliziei? Mossos. Mossos de Eskuadra, bai. Zenbat kolore ditu Tanzaniako banderak? 3. Lau, zer dira lodia eta gizena beraien artean? Sinonimoak. Bai, zenbat jokalari jokatzen dute areto futbolean talde bakoitzean? 11. Bostek, ze esan nahi du, pupu egin umen izkeran? Min egin. Min hartu hori da, zein euskal abesarik erabiltzen du gata-katanaren olerki bat bere kanta batean? Berde Prato. Ola Salva horrek, mendian berdea, zakuan beltza eta zutan gorria, zer da? Belarra. Ikatza, zein postutan jokatzen du Unai Laso pilotariak? Aurrean. Bai, zein lurradetan dago, Gautegiz Arteaga? Nafarroa. Bizkaian, zein da Iruña eta Zangotza lotzen dituen errepide nagusia? Paso. A21, zein kolore du meteorologian alertarik larrienak? Gorria. Gorria, zuzen. Nork zuzendu du Las chicas están bien filma? Bai, paso. Itxaso Aranak, zein hilabetetan ospatzen da Santageda eguna? Otsaian. Otsailean, bai. Nola izena du Michel Dukok eta Caroline Phillipsek osatzen duten taldeak? Paso. Bidaia, nola esaten zaio ballet klasikoan erabiltzen duten gona motari? Tutua. Tutua, zein herrialdetan zuen jatorria Maite Kutxuna telenovelak? Argentinan. Mexikon, zein hiritan amaitzen dute erromesek Doneiako bidea? Santiago de Compostela. Bai, zein urtetan sortu zen Bitcoina? 2022. 2008an, nortzen Negu Gorrian musika taldeko abeslari nagusia? Paso. Fermin Muguruza, zein izan zen Morse kodez transmititu zen lehenengo letra? A. S, zen bada 80 gehi, 22 gehi, 40. Kargatu gaitu. Maria Brane! Epa! Sokatiro na, neskak, zuz? Sokatiro zuen egin dugu, Tiratatik ibili gara, alde batetik eta bestetik. Estua nahi genuen eta... Iopa! Hala izan da. Zeran, neskak? Ondo. Ondo. En finalera, iristeko gogoz? Egunen baten iritsiko gara. Segurazki, baina egunen baten iritsiko dira eta guk ikusiko dugu. Segun zain geratuko gara, neskak? Polkate. Aupa! Zarauztarrak gaurkoan, jaun eta jabe, Jon eta Eneko. Ondo? Bai? Oso ondo. Oso ondo. Zaioa zenan esan duzu, ona gara, ez dugu laguntzari behar. Berak esan du, Berak esan du, eta berak egin. Bete dago ez. Bueno, bikote lan zoragarria egin da, finalean zarete, eta berriz ere bikotean lanak ondo egin da, zakua jokoan. Eta zakuan erne jokoan ditugu, 37.000 eta 200 euro!
Iazki, kopuru horiek entzunda, niri datozkit soilik hiru letra. E-H-U. Ikusentzunezko gure ikasle zoragarriak, hau bazuek. Animo, Benetan, animo. Segi ikasten indartxu, etorri. Animo, animo. Geurekin lanera. Baietz, danak, ez da? Bai, etorriko die. Ederto, lanien, etxekuek behiarriko zaituztegu, sofan, lasai, Euskal Herriko miluzerik azkarrena. Zein den, jakin nahi dugu, erantzun zuzenak behar ditugu horretarako, eta azkar manda gure aplikazioaren bitartez, geurekin une honetan jokoan sartzeko aukera izango duzu beste gupe bai. Jon Eneko bestelako lanak guk hemen plato honetan, miluzeko platoan, besteak beste 11koa eskainikuk eta urrezko galdera. Guztia, traba guztiei aurre eginda, esan dugu 37.000 euro dagoeneko, gure zakuan. Jon Eneko, sorterik onena? Eskerrik asko. Euskal Herritik kanpo hildakoak dira. Denbora. Jose Antonio Agirre. Juntzan, baina etorri zan. Lehen balondakaria, ez? Igual voltatuko zan. Orduan ez? Jon Mirande. Hau iriak. Izera, iban honiltzen. Lourdes Iriondo. Ez dakit, baina suposotet hemen. Bai, baina... Barruan. Ja. Morir Radel. A ber, ez dakit dago musikari oso kanpoan, hau kanpoan. Bai. Adela Ibabe. Elkano. Juan Sebastián Elkano. Hau kanpoan hiltzen. Bai, eneko seguro. Dolores Ibarruri. Zalantza dakat. Errusian egon zan, baina ez dakit non hiltzen. Ustetan zala Errusian. Valenciaga, Cristobal, Valenciaga. Famakin nik uste kanpoa jongo zala. Bai, hemen ez dakit. Ignacio Loyolakoa. Seguro bai, ez zagoetatu guztetia ez. Vicenta Mestoi. Jose Maria Iparragirre. Bertan? A ber, zenbat, zazpio. Egiaztatu, egingo dugu. Sekulakoa! Wow! Idea, €1 seguro dituzue! Wow! Jon Eneko! Jesus. Ba, lehenengoan, Ui presioa. 11koa kokatu dugu. Adi entzun, Sakurako bidean kokatuta egon gaitezkelako. 11 hauetatik, 2 Jon eta Eneko 37.500 euro ditugu jokoan. 11 hauetatik 2, dio urrezko galderak, neumoniagatik hil ziren. Denbora. Uste Lourdes Iriondo bat izan zala. Bai, izan ditu. Zugak izkizu? Neumonia esan du, bai. Bai, badak izkizu? Ez ni idea. Elkano bat, Elkano eta Rabel igual jarriko dugu. A ber, Loiolako ere zarra dianak, neumoniakin da zarrak eltzezian. Ez? Bueno, ez dakit nesuna. Zer dutzen hau? Bai, Bai? Bai, venga. A ber, bestiak asmoa betu gauk, bai, igual. Guau. Bueno, barik eta zoragarri egin duzu, Euskal Herritar ilustre ezagunak izan ditugu, eta gure galdera zan, Euskal Herritik kanpo hildakoak baziren, erbestean batzuk, haraton ibilitakoak beste batzuk, bikain egin duzu ariketa. 11koari esker, 500 euro eskuratu duzue, Jon Eneko. 500 euro zarautzera. Ida. Urrezko galderaren erantzuna, zuzena izango balitz? 37.500, Bai. Azkarra esapea. Suerti existitzen seinale izango. Jon Eneko urduri? Bai. Oso. Ba, neumoniaren ondorioz, hildako 2 pertsonaiak, nortzuk diren, jakin nahi dugu. Lourdes Iriondo, euretako bat dela diogu. Zuzena da? Iparragirre eta Dolores Ibarruri ziren, zoragarri egin duzuen ariketa! Konforme goteko moduan zarete, Jon eta Eneko azte saioa eta azte finala lehenbizikoan 11ko asmatuta 500 euro gehiago zuentzat zoragarri bikote. Auta zuek, ederren ikusi duguna, etxatik zuen ibili zarete, kontatu, gugi, Eskerrik asko!